Partikula baten egoera ondorengo Wien funtzioaren bidez adierazita dago. Beraz, hau dugu egoera. Non alfa, hemen txakartzen den, alfa hori konstante positiboa den. Izatez horrela izan behar da, zebestera ez litzatekelako normalizagarri izan. Bueno, L karratu, Lx eta Lz magnitudeak independentekin neurtzen baditugu. Bueno, horrek esan edu nolabait L karratu neurtzen dugula lehenengo, gero Lx eta gero Lz, baina L karratu neurtzerakoan horrek ez du aldatzen egoeraren adierazpena. L karratu egoera berdina izan da, L karratu neurtzen dugu, egoera berdina izan da Lx eta egoera berdinarekin Lz neurtzen ditugu. Bueno, zeintzuk dira lor ditzakegun balioak eta hauen probabilitateak. Hau egiterakoan, batez ere momentuan geluarren galderak ditugunean eta egoera hau izan da, beraz, bura etortzen zaigun lehenengo gauza da, hau adieraztea harmoniko esferikoen funtzioan, hau da, kasu honetan, harmoniko esferikoak izango liateken L karratu eta Lz-en aldibireko autofuntzioak, eta gero, jarri beharko genuken, kalkulatu beharko genuken, independenteki Lx-en autofuntzioak, hau da, L karratu eta Lx-en autofuntzioak, gero berriro ementzako egoera hori, L karratu eta Lx-en autofuntzioen funtzioan adierazteko. Baina, klar, horretarako ezinbesteko dugu jakitea, buruz jakitea zeintzuk diren harmoniko esferikoen adierazpenak. Eta hori, printzipioz, daukagun azpiespazioa, oso dozein bat bada, oso saia izan daiteke. Oso azpiespazio txikiko harmoniko esferikoen adierazpena ezagutzen ditugu. Hau da, batez ere, L berdin 0, no, konstanteak diren, eta L berdin batekoak direnak. Ez? Bera, baina... Hau, galdera honi erantzuteko egin dezakegu harmoniko esferikoen adierazpen horren adierazpen zehatzak jakin gabe. Beraz, zer da burura etorri barzaigun, hementxe daukagun galderak erantzuteko. Lehenengo eta hemen, L karratu. Beraz, lehenengo kontutan hartu behar dugu gauza bat. Gure, hasierako egoera honet duen R-erekiko menpekotasuna, beraz, hementxe agertzen dana, hori berdin zaigu. Ez da importantea, hemen txagertzen L karratu Lx eta Lz-aren inguruko galderak erantzuteko. Zeren eta L karratu Lx eta Lz direlako R-ren independenteak. Beraz, batez ere mamia duena informazio guztia hemen txagertzen den X karratu horretan dago zentratuta. Eta L karratuen inguruko neurketei buruzko informazioa erantzuterako orduan, eta galdera erantzuterako orduan, kontutan hartu behar duguna zera dugu. X karratu izan da, edo Y karratu edo Z karratu edo X bideria ageri ezkero, horrek esan edu L berdin bi azpiespazioan gaudela. Era berean, bakarrik X, Y edo Z ageri ezkero, L berdin bat azpiespazioan ongo ginateken, eta konstante izango balitz, X, Y edo Z independentea, orduan L berdin 0 azpiespazioan egongo ginateken. Kasu honetan, beraz, X karratu daukagu, L berdin bi azpiespazioan. Eta zuzenean, hortik atera dezakegu, zein den L karratuari dagokion adierazpena. Hau izango litzateke, kasu honetan 6 H barra karratu, eta beraz, horri bakarrik hori izan da, hori dagokion probabilitatea batekoa du. Beraz, ja erantzun dugu zein den L karratuaren inguruko informazioa. Ointxegoaz, Lx-en inguruko neurketa ginezkero, magnitudeak, balioak eta probabilitateak. Berriro, Lx izan ezkero, orduan, garatu inberko genuken, hau, L karratu eta Lx-en autofuntzioetan, baina hori gure eskutik kanpo daukagu, baldin eta ez badakigu zeintzu diren, L berdin biko azpiespazioak. Baina, kasu honetan, azpiegamaragarria duguna, zera dugu. Hemen txagertzen den dugun funtzioa, X-en funtzioa dugula bakarrik. Orduan, hori izan da, gora ezagun zein den, Lx dagokion adierazpena koordenatu kartesiarretan. Lx dugu, I, pz, minus zpi. Bueno, ikusi nola X-en independentea dala, markatu, minus zpi. X-en independentea, eta jartzen badugu, hauei dagozkien eragileak dugu minus IH barra, I Z-rekiko diratu partziala, gehi IH barra Z irekiko diratu partziala. Bueno, ikusten duzuenez, hemen txagertzen diren diratu partzialak, ez dira X-eiko diratu partzialek agertzen.
Z eta irekiko derivatu partzialak agertzen dira, baina egiten badugu, hauen derivatu xen gainean aplikatzen badugu, x karratunen gainean aplikatzen badugu hori, zuzenean Lx emango liguke 0. Beraz, hemen daukagun uin funtzioa, ondorengo erlazio betetzen du. Lx uin funtzio gainean aplikatuta, honek 0 ematen di. Horrek esan nahi du. Horrek esan nahi duena, da hemen daukagun egoera, Lxen autofuntzioa dala, eta bereri dagokion autobalioa 0 dala. Orduan, autofuntzio hauz, uin funtzio hauz, Lxen autofuntzio bada, eta autobalioa 0 izanez, orduan, egoera honen gainean, Lx neurtu ezkero, neurtuko genuken balio bakarra, Lxen balio bakarra, 0 izango litzateke. Eta hauen probabilitatea, orduan, probabilitatea bakarra izan da berriro batekoa. Beraz ja, erantzun dugu, Lxi dagokion galdera ere. Eta oraintxe, goaz, aztertzera, Lzaren. Bueno, badakigu, goian daukagun egoera, hori ez da Lzaren autofuntzioa. Beraz, oraintxe gure helburua izango da, daukagun egoera hori, batez ere x karratu hori, hortan zentratuko gara, Lzaren autofuntzioetan garatzea. Eta badakigu, zeintzuk diren Lzaren autofuntzioak. Dira, eber I, M, phi, erro, bi, pi. Eta autobalioak dira MH bar. Beraz, esponentzia irudikari honetan garatu behar dugu daukagun x karratu. Eta hori oso simplea dugu. X karratu, koordinatu esferikoetan jarri ezkero, hori da, R karratu, sinu karratu tita, kosinu karratu phi. Zatez guri interes zaiguna da, kosinu karratu phi hori, esponentzia irudikari honen funtzioan jartzea. Besteak, ez dira importanteak guretzat, gure Lzaren neurketak egiterak orduan. Orduan, hau dugu berdin, R karratu, sinu karratu tita, importantea ez dana, eber I phi gehi eber minus I phi zati bi. Hori dugu kosinu phi. Eta horren karratua. Beraz, berriro esaten ere garen ez bakarrik guri interesatzen zaiguna, importantea duguna, hau denez, jarraituko dugu honekin. Beraz, karratu egiten badugu, daukaguna da, eber bi I phi zati lau, gehi eber minus bi I phi zati lau, gehi bi zati lau, beraz, gehi bat zati bi. Bueno, hau konstante hau importantea da, ze hau izango litzateke, hemen izango litzateke, eber I 0 izango litzateke, eber I 0. Beste, M berdin 0 hori dagokion autofuntzioa izango genuken. Beraz, hau izan da, hemen txagertzen diren autobalioak dira, bi h barra, minus bi h barra, eta 0 agertzen dira. Eta, printzipioz, hauekin doazen koefiziente moduluen karratuak izango lirateken hauen probabilitateak. Badakigu ez dagoela normalizatuta, baina orduan gero eskalatu era egokian egingo dugu, eskalatuko dugu era egokian. Beraz, printzipioz daukaguna normalizazioa alde batera utzita, horretan daukaguna da, balioak, LX, LZ neurtzerakoan lortzen ditugun balioak dira. Lehenengo eta bi h barra, eta honi dagokion probabilitatea, normalizatu gabe, honen karratua. Basati amasei. Gero bestatetik minus bi h barra, honi dagokion probabilitatea baita izango litzateke basati amasei, eta azkeni daukagu probabilitatea, 0 lortzeko probabilitatea izango litzateke basati, honen moduluen karratua basati lau. Baina hause eragokian eskalatu inberko dugu, ze hauen guzti honen batura batekoa eman behar duelako. Beraz, horretarako normalizatuko dugu, azken finean eskalatuko dugu eragokian, eta bat zati amasei, bat zati amasei, bat zati lau, den batura kalkulatuko dugu, hau da amasei, beraz bat, lau, beraz, 6 zati amasei, da berdin, 3 zati zortzi. Beraz, egingo duguna, izango da, era egokian eskalatzeko, egingo duguna da, dana, zatitu, probabilitate horiek zatitu, lortu dugun balionekin, 3 zati zortzirekin. 3 zati zortzirekin, era egoki batean eskalatzeko. Eta hori egin ezkero,
hori egin ezkero, hau, gastatzen eramango dugu, eta orduan, azkenik, honetan, era egokian, eskalatu ezkero, lortzen duguna, honi dagokion probabilitatea, zatiketa egiten dugu, zati 6, honi dagokion probabilitatea du zati 6, eta honi dagokion zatiketa dugu 2 eren, edo 4 zati 6. Beraz, ikusten duzuez, kasu honetan, batura bat eman behar du, eta bat ematen du, eta lortu dugu beraz, zeintzuk diren LZ neurtzerakoan balioak, eta hauei dagozkien probabilitateak. Eta importantea dana, da, LZ-aren inguruko informazioa ateratzeko bakarrik zentratu ingarela kosinu fi horretan, hortxe agertzen delako, mamia hortzen delako, eta ez dugu behar izan, esate baterako dana normalizatu, ez? Daukagun funtzio osoa normalizatu, askoz ere, luzeagoa izango litzateke bakarrik egiten duguna da, firekiko menpekotasuna duen zatia aztertzen dugu, hori jartzen dugu, daukagun LZ-aren autofuntzioen funtzioan, eta era egokian eskalatzen dugu, hori zati hori bakarrik normalizatzen dugu, gure dugun eran, benetako probabilitateak lortua izateko.